mila esker etortzeagatik hemen zaudetenak eta pantailaz bestalde zaudetenak. Hemen gaude, Igela argitaletxearen Kanbodiako enbaxada Zadie Smitena aurkezteko prest produktu hementxe. Eta nire onduan, Garazi Ugalde dago, liburua kontakizun hau itzuli duena. Zadie Smith Londresen jaio zen 1975ean, eta gainera Londresen auzo kulturanitz batean, langile klaseko jendea bizi dana, eta berez ipar-mendebaldean dagoena. Eta hau diot garrantzia baduelako, bere liburuko personaiak ere horkoak dituelako, eta liburu honetan, hain zuzen, behintzat bai. Baina garrantzia handikoa da hori. Ama Jamaikakoa zuen, du, eta aita Inglaterrakoa. Bera ere, kultura anitzakoa esan dezakegu. Eleberri gile bat da, batez ere, eleberriak idatzi ditu, baina saiakerak ere idatzi ditu, eta ez gutxi gaina, baditu iruzpalau. Eta gero kontakizun laburrak ditu baita ere. Eta hau da horietako bat, ezta? Kanbodiako enbaxada. Berez, orain New Yorken lan egiten du, irakasle da, idazketa sortzailea beraz ematen du, eta beraz, idazketarekin eta idazle lanarekin lotua dagoen ogibidean. Baditu beste liburu batzuk, nik nola ala itzuli ditudanak, ez dakit, autografo biltzailea itzuli dut, autografo man, autografo gizona edo izango litzateke, 2002an. Bere lehen liburua izan zen bestseller bat eta ezaguna egin zuena, ezagutzera eman zuena, Hortz Zuriak izeneko novela, 2000an atera zena. 2000an. Eta hortik aurrera, autografo biltzailea 2002 izango litzateke, edertasunari buruz beste novela bat 2005an, oso importantea tituluagatik ikusiko duzue Northwest London 2012, ipar-mendebaldea, importantea, eta Swing Garaia 2016an, nik behintzat biltu dizkiodanak oiesek. Eta Kanbodiako enbaxada aurkezteko izango dizuet perla bitxi bat dala, perla bitxi bat, bitxi laburra, baina konzentratu da duena Zadie Smithen ezaugarri asko, ezta? New Yorkerren argitaratu zen, aldizkari horretan, 2013an, beraz, oain dela 10 urte pasatxo, argitaratua da. Beraz, gure mintakasailean, Igelako mintakasailean, bilatzen deguna, ez gaur gorkotasuna badu. Eta Fatu izeneko emakume bat du, personaia nagusi. Emakume etorkin bat da, Afrikatik etorri dela esaten zaigu, eta auzo horretan, lehen aipatu dizuegun, auzo horretan gertatzen da, Kanbodiako enbaxadak badu bere papera gero behar bada, zerak Garazik aipatuko diguna. Auzo hori aipatzen da baita ere Hortz Zuriak izeneko novelan, eta noski Northwest London izeneko novela horretan ere. Beraz, haiekin badu giro lotura. Zerbitzari bada, neskame bada, horrela lan egiten du emakume honek, Fatu honek, eta etxe batean lan egiten du, familia batean. Ez da esaten nunguak diren bertako familiakoak, baina esaten da beren hizkuntzan hitz egiten dutela halako batean, ez?
Orduan, imaginatzen zu haiek ere etorkinak ezote diren, ez? Baina beste klase batekoak. Andriu du lagun bat, eta arekin, elkarrizketak ditu, eta, arrazakeriaz hitz egiten du, erlijioaz hitz egiten du, gauza asko. Reflexio bat da, liburua, esklabotza modernoari buruz, zenbait lanbide eta zenbait bizimodu berriak, gizarte berrietan, gizarte desberdintasuna islatzen dutenak eta adierazten dutenak. Esango nuke Zadie Smithen obran, nik dana ez dut ezagutzen, baina behintzat bere libururen baten sartzeko zera badala, muestra badala, atari badala, liburu hau. Eta lehen esan dizudan bezala, konzentratzen dituena bere liburu handien edo obra handiaren ezagurri guztia. Ezagurrietako bat, hizkuntzarekin jokatzen duen modua edo da, eta hizkuntzarekin oso zehatza da, filologoa da, gauza bakoitza, esaldi bakoitza, hitz bakoitza bere lekuan, esamolde bakoitza, eta esaten da arrazoiren bategatik dagoela hor, ez dagoela ezer alperrik, ez da? Eta horretarako, eta hori adierazteko, guk Garazi Ugalde ekarri dugu, Zadie Smithen ahotsa, oraingoz, behintzat Euskal Herrian. Eta Garazi Ugalde pikabea, itzulpen gintza, interpretazio eta ikasketak egin zituen, eta hizkuntzalaritza eta euskal filologia masterra. Eta, hemendik ez oso urruti, Gipuzkoako Foru Aldundian dabil itzultzaile lanean. Orduan, berari pasatuko diotitza eta berak kontatuko dizue, itzulpenaren gora berak. Egunon, eta eskerrik asko, Inazio, hitza emateagatik kontatu dituzu ja zertzela da batzu, baina hori osatzen lagun saiatuko naiz, hori da. Bat egiten dut esan dezun horrekin, ez? Kanbodiako enbaixada hau izan daitekela sarbide polit bat, hain justu Zadie Smithen obran lehenengo aldiz sartu nahi duenarentzat edo, baina bere beste obra batzuk irakurri dituenarentzat ere, behar bada eleberriak ezagunagoa darako horregatik eta madulagoak eta luzeagoak eta sakonagoak diren horiek, hala ere harribitxi badela, bere idazkeraren eta estilo eta gaien muestra bat edo delako, ez? Hori denak hemen kondentsatuta edo biltzen dituelako. Beraz, ongitorria, lehenengo aldiz delako euskeraz daukaguna. Naiz eta literatura anglosajoiaren azken urteetako ahots nabarmenetako baden eta hizkuntza askotara itzulia, baina oraindik ez zeneukan euskeraz bere zerrez. Hori da. Esan duzu, bere debuta edo eleberri hori izan zela sona eman ziona edo ospea eman ziona 22 urte besterik ez zituela argitaratu zuen, oraindik ere unibertsitateko ikasle zela eta gainera lehenagotik hasia zen idazten eta ja agente bidez eta bideratu zuen eta izan zuen olako, izan zen boom txiki bat ez, bai irakurleen artean, bai kritikarien artean eta berehala bestseller bilakatu zen, Atlantikoaren bi aldeetan ez. Eta eleberri horrek esan bezala Londreseko aldirietan kokatua dago, bere sorleku duen ipar-mendebalde horretan eta Bigarren Mundu Gerrako bi veteranoren arteko laguntasuna kontatzen du, baina gai azpian dauden gaiak eta gai nagusiak horiek dira, ez? Kulturaniztasuna, gizarte maila edo klase sozial desberdinak, arrazakeria eta bar. Eta izan dira hauek gero bere obra guztian behin eta berriro jorratu diren gaiak eta errepikatu diren gaiak. Eta 2010ean The Guardian egunkariak eskatu zizkion Zadie Smithen fikzioa idazteko 10 aholku. Eta 10 aholku horietako batean aipatzen zuen berezat garrantzitsua zela egia esatea. Fikzioaren bidez ere egia esatea. Eskura daukazun edozein estadurarekin, edozein baliabiderekin, baina egia esatea, ez? Badu errealismorako eta egiantzekotasunerako joera bat, bai gaiei eta problematikei dagokienez. Eta bide bat ez esateko, 10 aholku horiek aiztoa eta arkatza, txalapartak atera zuen aiztoa eta arkatza liburuan datuz euskeraz ekarria daude.
Idazleak aipatzen du baita ere, interesatzen zaiola nolabait ezagutza imperfektu bat, ez? Gizakiaren hain berezkoa den ezagutza molde hori, ez? Egiarako hurbilketa bat, baina erabat partziala dena, inizetzara iritsiko osotasun batera. Eta nik Kanbodiako enbaxada hor kokatuko nuke pixka bat. Alde batetik giro multikultural eta aldirietako bizimodu eta pertsonaia horietan, Zadik berak esaten du, gustatzen zaiola liburu desberdinetako pertsonaiak leku berean irudikatzea, supermerkatu berean irudikatzea, kale berean irudikatzea, ez naiz bakoitza bere historiarekin datorren. Eta ezagutza imperfektu hori ere nolabait bai, ze ikusiko dugu hemen datozen pertsonaia hauek, Fatu, Andrew, ze elkarrizketa mota dituzten, bizipenetatik abiatuta hitz egiten dute oso gai sakonez, fedeaz, erlijioaz, historiaren goraberez, injustiziaz, eta beti jakinduria mugatu batetik, baina horrek egiten du hain justu hurbilketa hori hain errealista eta pertsonaiak hain benetako. Historia esan bezala Londres moderno eta multikultural batean kokatzen da, Willesden auzoan zehazki, eta gertatzen da Londresko Joko Olimpikoen ondoren, 2012ko udan. Jatorrizkoa, esan bezala, argitaratu zen New Yorker aldizkarian, da gero segidan liburu formatuan, eta eleberri laburua da. Hori, beti izendapen horiek ez nobel edo nobeleta modura ere ezagutzen dena, eleberri, ohiko eleberri bat baino laburragoa eta ohiko ipuin bat baino luzexeagoa esateko. Mirandek zentzun ipuin berri. Ipuin berri. Zera, hau ezetako azalda ipuin berri. Hori da, euskal literaturan ere tradizioa duen formatu bat. Eta, modu guztitara, pixkat ipuinen bidetik edo badoka joera hori kondentsazioa, ez? Beharrezko hori bakarrik jartzera, eta ez dago oso beran, oso zehatza da idazkeran, eta hitzak aukeratzen, eta abar. Azken batean, kontatzen duena hemen da zapalkuntzaren historia bat, ez? Fatu da protagonista, ulertzen da Golikostako neska badela, hainbat herrialde pasa dituena bere migrazio bidean, eta Londresko ipar-mendebaldeko auzune hortara iritsi dena, eta han bizi dena familia asiar baten etxean. Ez da esaten ez jatorri duen, baina antza, eta irakurri dudenagatik kritiketan eta bar, abizenagatik ondoriztatu daiteke pakistandarrak ote diren, edo? Indiar, pakistandarrak, haiek ere migrazio jatorriko familia bat, baina pixka bat gizarte britainiarrean gora egin duen familia bat, ez? Eta aberatsak izan gabe ere, ongizalde maila bat lortu duena, eta gupidari gabe, beraie baino egoera aulagoan dagoena edo zapaltzen dutena gainera, ez? Fatu bizi da neskame haien etxean, zerbitzari, askatasuna oso mugatua du, ez diote ordaintzen, lotarako lekua eta mantenua ordaindu behar dituela esanez, pasaportea ere gordea diote, ez dauka nahi beste askatasun. Esan dezakegu gatibu moderno badela, ez? Gaur egungo gizartean dauden beste esklabutza modu horietako bat erakusten duela berak. Eta, hala ere, bere patua onartzen badu ere, eta badaki ondo ez privilegio dunen multzokoa dela bera, bilatzen ditu aurrera egiteko arrazoiak eta bere askatasun momentuak, eta horietako bada, hain justu igandetan Andrew lagun honekin elkartzean, mezetara joateko, eta ondoren kafetegi tunisiar batean berriketan ibiltzen dira, ez? Halako gai ez? Injustiziaz, beren herrialdetako egoeraz, eta kuriosetateak izten dieten beste hainbat kontuz, beti ere lehen aipatzen nuen ezagutza imperfektu horretatik egiten duten hurbilketan. Eta horrez gain, beste elementu garrantzitsu bat, aztalak erakusten duen bezala, ez? Kanbodiako enbaixadaren ondoan hemen igerileku bat eta badmintoneko raketak eta luma bola bat agerri dira. Horiek dira pixka bat historia honen atze oiala edo. Eta igerilekuaren presentzia da justu, Fatuk astelenetan ies egiten du etxe hortatik ezkutuan nolabait, hartzen ditu gezurrezko erosketa poltsa batzuk eta igerilekura joaten da. Bere nagusien etxean aurkitzen dituen gonbidatu paseak erabili eta igeri egitera. Eta igerilekura doala, kale berean dago, bera bizituen kale berean beste muturrean, Kanbodiako enbaxada pasatzen du. Eraikin hau da, txika bat historio guztia biltzen duena, eta atentzio ematen dio, eraikinak berak, sartu bateran dabilen jendeak,
Eta batez ere, astelehenero eta ordu berean, Kanbodiako enbaixadan jokatzen duten badminton partida. Ez ditu jokalariak ikusten, hormaz bestaldean daude, baina ikusten du luma bola bat egaldatzen dela, alde batetik bestera, eta jokalari batek beti kolpe bortitza jotzen duela, kolpe zitala, eta besteak berriz aldu moduan eutxi egiten diola kolpe aulago batekin. Eta badminton hau da, pixka simbologia ematen diona historio honi, eta pixka bizitzako irabazien eta galeren olako metafora bat edo, garrantzia handia daukana narrazioan, ez bakarrik simbolismo aldetik, baita ere egitura ematen diolako narrazioari, 21 ataletan banatuta dago, 21 atal labur dira, zenbakituta daude 0-tik 21-era, 0 bat, 0 2, 0 3, 21-era iritsi arte, badmintoneko set bat balitz bezala 21-era jokatzen dena, eta beti jokalari berak egiten ditu tantoak edo irabazten du, ez? Berandu batez nintzen konturatu horretaz. Bai, detaile bada, baina ez bakizu. Badmintona... Oarkabean pasa daitekena, Bai, baina hortik ere nik uste badmintonaren presentzia hori eta simbologia hori. Beste zerbait esateko nera xeazten dela berria Kanbodiako enbaixadaren aurrean, da bukatu ere Kanbodiako enbaixadaren aurrean bukatzen da, eta bada narratzaile bat, hain justu Wildesten auzoko bizilaguna dena. Eta erabiltzen du lehenengo pertsona plurala. Hitz egiten du, auzokide guztien izenean balitz bezala, nahiz eta esaten duen auzo oso askotarikoa dela, jende oso desberdina bizi dena, baina berak zera maile rol hori edo hartzen du, eta irakurleari zuzentzen zaio pixka bat kontatuz kanpoko begirada batekin faturen ingurukoak. Historioa kronologikoki doa, baina baditu baita ere flashback batzuk, faturen bizitzako beste pasarte batzuetara, batez ere igerian ari dela, burura etortzen zaizkionak. Eta azken batean, emakume migratu baten historia kontatzen du, ez? Gaur egungo esklabutza modu bat bistaratzen du, eta normalean ahotsik ez duten horiei leku bat edo egiten die. Eta bada baita ere gizataldeei buruzko historio bat, komunitate baten parte sentitzearena edo ez sentitzearena, eta bagaramatza botere harremanez eta gizarte desberdintasunez hausnartzera. Gero beste gai batzuk ere agertzen dira, erlijioa esate baterako, fatu bere sufrimenduari erantzun bat emateko horretan eta bilaketa horretan kristautasunera konbertitzen da. Eta Zadie Smithi, nahiz eta berak ez erlijioa duen bere burua, asko interesatzen zaion beste gai bada, ez? Erlijioak ze rol duen jendearen bizitzan. Eta gai horien bueltan dabil, bestetasuna, migrazioa oso presente eta klase desberdintasunak ere bai. Eta, itzulpenaz zerbait esatearren, nabarmenduko nuke, estiloa edo hizkera hori ez, itxura batean simplea dirudiena eta zehatza eta esaldi laburretarako joera nabarmena du, tonu aski informala baitare, bai narratzailea irakurleari zuzentzen zaionean, baitare pertsonaien arteko elkarrizketetan, errepikapenera jotzen du asko eta nahiko jostaria da. Eta behar bada hori izan da itzulpenaren ezaugarri nagusia, estilo hori eta erregistro horiek jasotzen saiatzea, eta itxuraz sinplea den kontakizun bat ematean, nahiz eta gero geruza asko dauzkan bere barruan. Eta, aipatu nahi dituzke itzulpen prozesuan ondoan izan ditudan bi lagun, batetik Lander Majuelo bera, harena izan zelako liburua euskaratzeko ideia, gelako editore zen garaian, eta gero Amaia Galauza ere, zuzentzaileran berak egin ditulako, eta askotan zuzentzaileak aztu egiten ditugu, baina azken emaitza honetara iristeko bere lana ezinbestekoa izan da. Eta gero, itxaso Arizkurenen beste azalago ere, niri pertsonaki gustatu zait asko, izenburuarekin batera, kontakizunaren atzean dauden elementu garrantzitsu horiek biltzen ditulako, ez? Enbaixada bera, izenburuan, badmintona eta igerilekua. Eta niri partetik besterik ez, eleberri laburra da eta eseri alde batean irakurtzeko eta gozatzeko modukoa, eta horretaz ere animatzeko zen. Pixka bat, mintaka sail honetan, hori du ezaugarri nagusi, ez? Pixka bat, gaur egungo tasuna eta datorren asteazkenean ere aurkezten dugun liburua Palestinari buruzko liburua da. Arania Sibli edo idazle, gantxe hemen nebili dana, hemendik pasa dana,
egun baten egon zen Gasteizen. Eta gero ibili da Espainian zehar, idazle palestinarra. Bueno, horretaz astezkina hitziko dugu. Aitor Blancorekin. Zuk aipatu duzu, nik ere neukan apuntatuta aztu zaidalako, berriz esango dugu, itxasoa izkurenen da, azala. Eta egia esan ederra, nire ustez oso ondo jaso duena, eta modu original batean, liburuaren mamia. Kuriosoa eta nik uste zera baterako emango lukela, unibertsitateko tesi baterako, ilustratzaileen irakurketa, azalean agertzen den irakurketa. Azken finean beste irakurketa bada. Bueno, ez dakit, galderarik edo gauzuen, dana oso garbi okien, beltzat grazia egin izan da, perfecto. Bueno, nik eta bendik. Interpretari dela ere antzematen da. Izketarako, Mikrofono aurreko hori. Oso no. Jon, Karine... Maiuskulak eta ikusten nahi ez. Musikan ikusten die, horako ere. Bai, hori idazkunak ez, eraikine izena, idazkunen bat edo, bai, maiuskulak jartzen ditu momenturen batean edo bestean, bai. Hori da. Ortotipografia puntu bat besterik ez dela esango nuke, baina ikusita 0,7, 0,8, 0,0 horrekin zer garrantzi ematen dio, pues bazpare, ez da, hori ere respetatu ingen. Denak dauka. Zergatik existitzen da mina. Atentzio, horregatik. Ba, ikusiko ez hori da, pertsonaia handiuk Faturi jainkoari buruzko eta zer ematen dio. Ez da bai datean. Esku horri bat edo eta esku horri horretan jartzen duena. Dena ez kontatu Ez. Bai, laburra da eta badirudi gehiagi kontatu dugula, baina izugarrizko mamia dauka. Badirudi spoilerra ino dela. Gauza bakoitza bere zean dago eta ez du zer jartzen balio ez duenik. Osea, danak dauka ateatzen dizu zerbait historiari buruz. Bueno, mila esker zuei eta beste aldean dauden ez dakit zenbat digan, baina hoiei ere. Mila esker. Eskerrik asko. Aste arte,